apartaren deiarekin emango diogu hasiera gaurko ekitaldiari. Eskerrik asko Egoitz Perez eta Aiala Ernest apartari eta Betiko ikastolako ikasle horiei. Leioako alkatea eta hezkuntza eta kultura zinegotzia, Betiko ikastolako gaurko eta atzoko ikasleok, irakasle eta langileok, gurasoak, senideok, lagunok, erakundeetako ordezkariok, ongi etorri Betiko ikastolaren 50. urteurreneko omenaldi ekitaldi honetara. Orain dela 13 urte ezagutu nuenik Betiko ikastola, semea lehen aldiz matrikulatu nuenean. Ni berri xamarra nintzen orduan Leioan, baina Betiko ikastola etzen berria. 40 urteetara inguratzen ari zen, eta niri dama heldu eta sendoa iruditu zitzaidan, osasuntsua eta atletikoa. Orduan, enekien halako sasoia izateko, gure ikastolak giharrak landu behar izan zituela zenbait trantze ez txikitan. Tartean, ez behin baizik eta 2 aldiz jaio behar izatea. Ez da makala, tematia izan behar horretarako. Eta nago, temati izate hori giltzarria izan dela haren ibilbidean. Lehen aldiz, 1975 jaio zen Gobela izenarekin. Uste dut, lehen pertsonan bizi izan zutenak bakarrik jabetu daitezkela zer den diktadura militar baten erdian ikastola bat sortzea. Zer den, legez kanpo, eskutuka, baliabiderik eta materialik gabe, hizkuntza debekatu batean arituko den eskola nimino bat sortzea. Zelako pasioa, zelako tema eta zelako adorea eduki behar den norberaren kultura eta hizkuntza belaunaldi berriei transmititzeko gauza guztiak kontra daudenean eta norbera arriskuan dagoenean. 11 familia temati, langile eta ausart izan ziren erronka ari heldu ziotenak. Lehendabizi, etxe partikularetan irakasle batekin. Gero, Erromoko Elizaren bere aldean. 1978an legalizazioa lortu zuen, eta Gobela kaleko txalet batera aldatu zen, alokairuan. 1971an EGB indarrean sartu zen, eta Gobela ikastola San Nikolas ikastolaren filial bihurtu zen. Sasoi hartan, EGB-ko 2. mailara arteko hezkuntza ematen zuen, gero eta ikasle gehiagorekin, 1980an Artasako eraikinera aldatu zen eta EGB osoa ematen hasi zen. Hasierako urte horietan dena zegoen egiteko, eta guztien indarrak behar ziren. Materiala sortu behar zen, hezkuntza proiektua diseinatu. Gurasoek eta irakasleek harreman estuan jardun zuten lan eta lan, paper eta liburu artean batzuetan, Santageda kantuan eta euskalari lanetan beste batzuetan. Ondo dakigunez hemen gauden guztiok, dirua bildu beharra dagoenean, bat inongo arazorik gabe izan daiteke goizean irakasle, idazkari edo guraso eta arratzaldean kantari, dantzari, musikari edo tabernari. 1983an publifikazio prozesua etorri zen, eta Gobela ikastola bitan banatu zen. Batetik, Gobela ikastola, eskola publiko bihurtu zena, eta bestetik, Betiko ikastola, gurea. Lehengo bideari utzi ziona kooperatiba gisa, lehengo eraikinean, baina izen berriarekin. Bigarren jaiotza honen osteko urteak gogorrak izan ziren oso. 150 irakasle zeuden, 8 irakasle eta 14 langile. Oso ondo gogoratzen dituzte oraindik irakasle garai hartako matrikulazio urriaren bihotz esturak. Norbait ikastolako atera hurbiltzen zenean, nolako ikusmera sortzen zitzaien, ikasle berriren bat izango dut ezen esperantzan, gero askotan, etzipenez ikusteko, atez erratutako pertsonaren bat baino ez zela, beste eskola baten bila zebilenak. Eta gogoratzen dute nola inauterietan, kalera desfilean ateratzen zirenean, umeak hilaran binaka kopatzen zituzten, taldearen txikitasuna nolabait disimulatzeko. Hala ere, halakoetan gertatu diren bezala, larritasunak alde on asko ere izan zituen. Familia handi bat ziren, gutxi, baina oso batuta, eta prest eta gogotzu
beren proiektua 1000 modu irudimentzuz aurrera eramateko. Gauzak forma hartuz joan ziren, haurtzaindegia sortu zen, haur hezkuntzako lehen zikloa ezarri zen hezkuntza proiektua osatzeko. 97an, Metiko ikastolak plazara irten beharra ikusi zuen, eta ibilaldia antolatu zuen bere burua ezagutzera emateko. Ikaragarrizko beharra izan zen ura, kide gutxi baitziren eta oso bitarteko urriekin, baina hala ere, egin zuten. 2001an, matrikulazioa gora egiten hasi zen. 2004an 300 ikasle zeuden, eta urte horretan, Metiko ikastolak muskuloa berriro flexionatu eta ibilaldia berriz antolatzeko erronkari heldu zion. Ander Deuna ikastolarekin batera. Egun ederrura, baina, gertaera latz batek ilundu zuen. Kepa Butron irakaslea galdu benuen. Pozik egongo litzateke gaur hemen ikusiko bagintu. Eta harro, gu, berakaz harro gauden bezala. Metiko ikastola indartzu zegoen, eta bide honean. Eraikina handitu behar izan zen, eta frontoia ere eraiki zen. Hezkuntzari dagokionez, ikastolen elkarteko proiektu aurrerakoiak jarri zituen martxan. Atzerriko hizkuntzan, eleanitz proiektua 4 urtetik aurrera, urtsintxa, txanela, eki jarduera propioak, ala nola gau literarioa, inauterien ospakizuna, pirritz eta porrotzen emanaldiak. 2015 urte honetan, ikastolak 50 urte bete ditu, eta ia 600 ikasle dauzka. Horra, halako lan itzelaren emaitza. Arrotzeko moduan zaudete. Esaten nuen hasieran, bide gora beratzu honetan, nire ustez, temati izateak badaukala zer esanik. Metiko ikastolaren jaiotza bikoitzaz pentsatzen dut, eta burura etortzen zait, Mekarako bidean zihoazen 2 musulmanen ipuinak. Badakizue musulman guztiek bizitzan behin gutxienez bidaia bat egin behar dutela bere niri santura, Mekara, atera kontua zein garrantzitsua den bidaia hori. Esaten dute behin 2 musulman zihoazela Mekara bidean. Halako batean, txakur zaunkari bat zukiltzen zitzaizkien biderdian. Lagunetako bat, txakurrak baketzen edo usatzen saiatzen geratu zen. Besteak berriz, aurrera jarraitu zuen, eta Mekara heldu zen. Pasatu zen urte bat, eta aurrera jarraitu zuena, bueltan etorri zen bide beretik, eta han aurkitu zuen laguna, oraindik ere, txakurrak baketzen saiatzen. Eta esan zion, baina inusente hori, ez dakizu txakura morratuekin enredatzen dena, ez dela inoiz Mekara heltzen. Askotan, helburu baten atzetik gabiltzanean, hainbat eratako txakur zalapartariak irteten zaizkigu bidea oztopatzen. Arazoak, erasoak, geure beldurrak, baliabiderik eza. Ezin duzu egiten digute zaunka, eta denbora eta energia xurgatzen dizkigute. Baina bideari lotu eta helburua biztaz galtzen ez dutenak, heltzen dira azkenik helmugara. Eskerrik asko Betiko ikastolaren sortzaile eta jarraitzaile izan zareten hori zuen tema horregatik. Agian ez gara heldu oraindik Mekara eta auskalo, agian ez gara sekula helduko, baina bide honean gaude. Mila esker bihotzez. Mila esker, eta orain ekitaldiari benetan hasiera emateko gure ikastolako neska mutilek eta ikasle horiek erakusteko dituzten trebeziekin, aurrera bidea emango diet dantzariei eta txistulariari agurri egin dezaguten euskal dantza batekin. Aurrera Imar González, Naia del Moral eta Unai Perez.
Gure hizkuntza eta kulturaren transmisioa dira betiko ikastolaren ardatza. Hizkuntzarekin ikasten dugu, bizi egiten gara eta hizkuntzarekin jolasten dugu. Eta horren erakusgarri bikaina da bertsolaritza gure ikasleek lantzen dutena lehen eta orain. Eta horregatik ongitorria emango diegu oraingo bertsolariak eta lehengo ikasle izan ziren eta orain ezagunak diren bertsolariei. Datozela mesedez, Leire Díez, Aizea González, Oiane González, Peio Lago, Juna Legarreta, Zurine Cortázar, Jon Pérez, Arrate Illaro eta Naikari Aio. Guztiagatik egin duzuen kriston lanagatik. 50 urte pasata, ta oraindik da ikastola partatzen meritua. Euskal hezkuntza zen helburua, ta euskalduntzea gure ingurua. Astero, betiko txapa, eskuairak karta, boia eta mapa. Jolaz tordu eta laitzen gaituzte, menu guztia jango genuke baina berriro. Klasera goaz astiro, ta aspertzeko 1000 motibo. Eta gutxeko ordu heldu da, ikastola honetan beti gustura. Halakorik ez dago seguru, eta gauza bat esan behar dugu, ez da normala. Hemen sortu den giro mundiala, urte gehiago bete ditzala. Lurrean sakon sustraitu denez, ez da inoiz eroriko. Zenbat alditan kantatu dugun, enaiz kontatzen hasiko. Gurasoak fin igandetan, lanean gogoz patio bueltan, sustrairik etzedin ito. Irakasleak ta langileak, nola ez izan beriko. Zuek sinetsi zenutelako, mantendu izan da tinko. Denei esker gara euskaldun, buru jabeta elkarren lagun, nilakan eskamutiko. Eskerrik asko betiko. Aita amak esan zuten, joango da ikastolara, bertan ikasiko baitu gure kultura eta euskara. Lehen eguna ez zait ahaztu, Karrejo hartako ikara, ran roberran pintxorekin.
Eta orain, bi kantari eta dantzari bat dauzkagu. Aizea González Mayor, Maitane González Mayor eta Ane Gorigolzarre García eskainiko digute juren artean Salvadoren eriotzean. Adiskide bat bazen, orotan bihotz beran, poesiaren egoek, sentimenduzko bertsoek, antxaldatzen zutena. Plazetako kantari, bagardadez jauzia, hitzen lioa iruten, bere barnean irauten, oinaz ez ikasia, ikasia. Horregatik, betiko ikastolako ikasleek orain musika instrumentoekin joko digute euskaraz beste nahi dut kanta. Pello eta Maialen Lago, Beñat Pérez, Daniel Zubeldia, Julene eta Tello Otasua, Jon Gil Gorrotxateri, Joseba Ogalde, Jerai Barreta Beñat, eta Maitane eta Aizea González. Eta prestatzaileak izan dira Unai Perez eta Mikel Arizkondo.
Lehenengo, deituko diet guraso sortzaileei. 1985an, gauza sekestezin hori egin zuten pertsona ikaragarri ausart aiei. Eta lehendabizi, Ander Atutxa eta Eulalia Eguzkizaren partez, deituko diot, euren alaba Lourdes Atutxari. Mesedez etorri agertokira, orain deituko diet Andondi Bazterretxeari eta Maribel Maroriri. Eta saria oroikarria emango die Aizea Gonzálezek. Eskatuko diet, hori aktuala hemen geratzeko, bukaeran argazki bat egingo dugulako guztiokin. Horrein dituko diot, Ricardo Manzanos eta Irube Basabaren partez, Irune Basaberi. Eta horietaria emango diot, Oiane Gonzálezek. Jon San Cristobal eta Ester Velascoren izenean, etorri dadila mesedez, Ester Velasco. Bárcena familiaren izenean, mesedez etor dadila Eugenia Bárcena. Horretarela emango diot, Escudero familiaren izenean, mesedez etor dadila Julen. Eta horrekarria emango dio Zubiri Kortazar. Etor dadila mesedez Germán Viana. Oroikarria emango dio Jon Perezek. Germán Viana dagoen, ala ez dagoen. Bitartean, deituko dio Felix Etxebarriari eta oroikarria emango dio Xavier Aristondo. Etxebarria eta Edurne Atzaren izenean jasoko du horrekarri. Angoian dago. Horrein Tudela familiaren izenean, mesedez etor dadila Aritz Tudela,
eta oroikarria emango dio Ane Aristodero. Mesedez etor dadila Miren, eta oroikarria emango dio Pello Lago. Ikastolako lehen irakaslea izan zenaren 1975an, Marifeli Arrate, etor dadila arrakotean mesedez. Oroikarria emango dio Beñat Perez. Orain, deituko diot Arantza Solaguren Beasko etxearen alaba, Arantzari. Esan diate Arantza Solaguren Beasko etxeak egiten zuela garbitasuna doan ikastola txaletean zegoenean. Datorra mesedez Arantza alaba. Eta horretarria emango dio Daniel Zubeltia. Amaitutzat emango du 75ko fasea eta 97ko fasera pasatuko gara. Eta orain horrekarria emango diogu geratu ziren guraso guztien izenean bati, denetzako espaitaukagu. Eta orduan deituko dio Josu Iturbururi eta horrekarria emango dio Julene Otasua. Langileen taldea pasatuta, irakaslei emango diego oroikarria 1970an hasitakoak eta gero betikon geratu zirenak. Lehendabiz dituko diot Amaia Larrenagari eta oroikarria emango dio Pedro Ocasio. Eta oroikarria emango dio Jon Gilek.
1997an egon zirenak. Deituko diot orain Koldo Blankori eta saria horretak emango dio Jorain Berroetabeña. Amagoia Goikoetxea eta Eroitaria emango dio Egoi Perezi. Amaia González eta Eroitaria emango dio Ayala Ernaizu. Begoña Galdeano eta Eroitaria emango dio Aimar González de Mendizeko. Jarraituz pasatuko naiz irakasle ez diren langileen taldera. Eta dituko dio lehendabizi Mada Menoiori eta Eroitaria emango dio Naia del Morale. Ana Pardo eta Eroitaria emango dio Aizea González. Orain akorrera Marta Ortiz de Zárate eta Eroitaria emango dio Maitane González. Orain mesedez datorrela B. Botelo eta Eroitaria emango dio Ane Goirigoizarri. eta Eroitaria emango dio Naikari Aio.
López Pantoja eta aurrekaria emango dio Aizea González. Pantoja eta aurrekaria emango dio Oiane González. Eta horrekaria emango dio Pedro Lago. Jaione Tudela eta horrekaria emango dio June Lejarreta. Horrekaria emango dio June Lejarreta. Maitane Enrique datorrela orain mesedez eta horrekaria emango dio Zurine Kortasarre. Badirudi ez dagoela Maitane Enrique oraintzen, beranduagoa dator, etorraria. Bitartean, datorrela mesedez Estibaliz Larreategi eta horrekaria emango dio Jon Pérez. Eta horrekaria emango dio Arrate Ilarok. Epa Butronen alarguna Olatza Zubateri eta haren semea horrekaria jasotzea emango die Aizea González. Eta mesedez datorren Arrutia familia edo beren ordezkariren bat eta horrekaria emango die June Legarretak. Arrutia familia hasierako hamarkako ezaile horietako bat izan zen.
argazkia egin baino lehen parkatu nauzu, baina ziurtatu nahi dut, ez dela geratu zerrendako inor eman gabe, apur bat zaila izan zait pista jarraitzea. Orduan, nire kalkulen arabera, bi aldiz esan ditut pertsona batzuen izenak eta ez da inor etorri. Orduan, errepikatu nahi dut. Ander Atutxa eta Eulalia Eguzkizaren izenean Lourdes Atutxa badago hemen? Bueno, Lagaziko saio, hori ekarria. Eta Germán Viana? Ez dago? Bueno, ari ere, ari izan ezkero Lagaziko saio. Eta gero ziurtatu nahi dut, ez nagoelako seguro, Marta Ortiz de Zarateri eman ote diogun. Marta Ortiz de Zarateri ditu diot? Mari? Ba, eskerrik asko, orduan... Amaitu argazkiekin? Bale, honen ostean, hitza emango diot, Koldo Tellitu, Euskal Herriko ikastolen lehendakariari, berak lotura berezia dauka, betiko ikastolarekin, bat dugun bezala, orduan begituko diot, hitz batzuk esateko. Bai, lotura berezia, horretik ere ikastolanetako burua edo, nahi zen. Bueno, lehenengo eta behin betiko, bai, buruan dira. Betiko ikastolaren zenean, eskerrik asko hain arretatxo erantzun izanagatik gaur hemen egoteko gure deiari. Eskerrak gure 50 urte hurrenean ekitaldi nagusira etortzeagatik, baino eskerrik asko bereziki gaur hemen omendu dugun pertsonak nortzuk diren kontutan hartuta. Haiei diegun aitormena, gorezmena eta maitasun gurekin batera adieraztera etorri zaretelako. Asko zor diego batez ere zehazki betiko ikastolan ari garen. Maiz erabilia izanagatik ez dute esan gabe itxiko. Izan zenitelako gara, garelako izango dira. Bai, gurpil honek badu hasiera. Zuek zarete zorioneko gurpil honen hasiera, zorioneko gurpil honen aintzindariak.
garai oso zeinetan altxatu zenuten mediku ikastola. Frankismoaren gai ilunean. Orduan, euskararen aldeko apustua egitera bat zenuten. Euskarazko hezkuntzaren aldekoa, eta garai hartako edozein logikari aurre eginez, inguru honetan ere, gure herriaren, Euskal Herriaren aldeko apustua egitea erabaki zenuten. Zuok, hasierako aitzindariok, guraso batek duen altxorrik preziatuena jarri zenuten ikastola sortzeko ahalegina. Zeuon seme-alabak. Horrek adierazten du zuen gure aurrekarien hemen zaudeten askoren determinazioaren tamaina eta sendotasuna. Eta langileena ere bai, kontratuarik, alzenean kobratuz, arlo profesional, beraien dura proiektu zoro eta zora gari honetan arriskatuz. Baina gure ikastolan, aintzendirekin batera, ezin dugu astu eta eskorrena adirazi barikutsi, 1993 urtean, ikastola ereduarekin aurrera jarraitu behar zela erabaki zuten haiek ere. Eusko Jaurlaritzatik eskaini zuten publifikazio eredua onartzeko prest egon zirenak. Betiko ikastola ereduak, ordura arteko ereduak, oraindik ere ibilbide oparoa izan zezakela ikusi zutenak, eta hori Euskal Herriarentzat beharrezkoa zela ikusteko gai izan zirenak. Eta bai, beharrezkoa zen horra ikusi dugun moduan. Euskal Kurrikuluma garatzeko, publikotasuna beste eredu bat posible dela erakusteko herritarra auzolanean oinarritutakoa, eta oso gogorra izan zen. Administrazioak gure izaerari uko egin dezaiogun ahalegin guztiak egin zituenako. Bezain erreza izan ikastola bezala jarraitzea erabakitzea, 145 ikasleekin bakarrik, erdi baino gehiago publikara joatea erabaki zutelako. Zor historikoaren zati handi bati aurre egin beharrean. Eta batez ere, administrazioan batek baino gehiagok kontseilariaren esaldia egia bihurtzeko ahalegina egiten gizelako, gogoratu esaldia. En adelante no se hablará más de ikastolas. Eta horregatik, hilabete eta urte gogorrak izan ziren. Kontzertazioa eta ordainketa eskuordetua blokeatuta, ikastola zarratuko zelaren runrunari aurre eginez, epaiketak martxan ere zirenari. Horregatik, dena berdina zelako, 1993an Euskal Eskualiko Publikoaren legearen eskaintzen zuen publifikazioari egin genion betiko ikastolan eta gure izana mantenduz eutsi diogu ikastolari. Garai gogoraietan ikastolen aldeko apostu egin zutenek arra sentiratzen gaituzte eta beti ere presente ditugunez gaurko betaldian merezi duten bezala omendu ditugu haiek ere, nola ez. Eta horrela begira jarri ginen, 1997 eta 2000 lehen azalduen bezala, ibilaldiek emon ziguten indarra, ezta? Gure instalazioak ere hobetu dira. Eta batez ere, gizarteari ikastolen hezkuntza eredua argi eta garbi azaldu dira. Eta horrekin, 600 ikasleko kopurua izatea, laizter lortuko dugun errealitate izatera heldu gara. Eta zer eskaintzen du gaur betiko ikastolak? Bazaten moduan ezagunaren hezkuntza eredua, ikastolen eredua. Konpetentzietan oinarritutako Euskal Kurrikuluma garatu eta sustatzen duena. Eta euskaran ardaztutako eleaniztasuna bultzatzen duena. Gainera, bi lerroak kurtso guztietan errealitate bat izan arte, azten jarraitu nahi dugu. Eta hazkunde hau, modu orekatuan egitea nahi dugu. Beharra eskola, azpigiturekin hornituz ikastola eta kalitatezko hezkuntza euskaldunari eutziz. Eta gure ikasleek, Jaurlaritzak egindako ebaluazio diagnostikoan guztietan lortzen dituen emaitza paregabeak ikusten ditugunean, are seguruago gaude merezi izan duela. Eta merezi duela hezkuntza ereduaren aldeko apustua egitea. Ikastolen eredua. Gainera, zorionez, kalitatean oinarritutako kudeatea sistema garatzen jarraitu nahi dugu. Bikaitasun konpromisoa lortua dugu, jada, eta kudeaketa horretuaren hurrengo konpromisoak lortzera goaz. Era berean ere, ezin ahaztu, hezkuntza komunitate osoaren parte hartzea dela gure ikastolan oinarrizko kontua. Gure langile eta gurasoek ikastolaren kudeaketan duten implikazioa gure ezaugarritariko bat
izatean jarraitzea nahi dugu. Baita ere, azpi kontratazioen muzin egin eta zuzeneko kudeaketari eusten jarraituko dugu. Jarraitasuna, mantenua eta jantokia auzolanean, gure jendearekin aurrera eramanez. Eta amaitzeko ere ezin dugu ahaztu, bideoan ere agertu da, Betiko ikastola herri ekimenetik sortu zela. Eta horregatik, beti izan dugu elkarlana ardatz beste proiektu batzuekin, beste zenbait herri ekimenekin. Eta euskal kulturaren normalizazioaren lanean diaruntenekin lan egiten jarraituko dugu. Hamaika Telebista, Iruka, AEK, Algortako Bertso Eskola, eta inguruan hainbat eta hainbat lan horretan dabizenokin jarraituko dugu elkarlanean, hori gure ADN baita. Azken batean, gure herrian euskararen normalkuntza eta euskarazko hezkuntza aurrera eramateko herri ekimena oraindik ere beharrezkoa dela sinesten jarraitzen dugu. Eta indarrak ematen digu heinean lan horretan jarraituko dugu nola ez. Gora Betiko ikastola! Gora! Ikastolako buruari. Eta honen bestez, amaitu dugu gaurkoa. Bakarrik geratzen zaigu orain aspaldiko lagunak berriro ikustea eta agian lagun berriak egitea hor kanpoan mokautxo bat hartzen dugun bitartean. Eta gure ikastolako kanta entzuten dugun bitartean. Eskerrik asko eta oraintxe arte.